hemen egiten duguna dira malgukiak, eta RPK enpresan egiten dira ere bai estanpazioa eta beste gauza batzuk, baina orokorrean malgukiak. 90% automozioko. Azkenean kooperatiba batean sartzen bazara badakizu zer den, edo azkenean da zure enpresa, nahiz eta ez izan, hasieran, denok jartzen dugu hor gure partea eta hori zaindu behar da beti. Osea, gure enpresa da, gure etxea, eta zer behar da lan egitea, eta gustatzen bazaizu, horrekin daukazu erdia eginda. Normalean eskatzen dena da mekanizado edo mantenimendukoa edo baina FP2 bat. Hau irekita dago neskentzat eta egia da zaila dela hasieran, ze mutilen munduan sartzen gara eta ez da erreza, baina gustatzen, nik beti esan dut, gustatzen bazaizu bestea ez da inporta. Azkenean bai hau ez da dena de color de rosa, ez da pentsatu ere, baina gustatzen bazaizu aurrera. Pertsonen gestiokoak egiten dute hori, eta egia da, orain hasi garela legea delako, berdintasuneko programarekin, eta hemendik aurrera espero dut erreztasun gehiago izatea. Azkenean beti jokatzen da mutilen mundura, azkenean indarra edo badaude gauza pila bat esaten edo behintzat daukagula horrain sartutak barruan, hori den apurtu behar da. Neskak aldugu gauza bera egiten ditugu. Bat etorri zen, egon zen oso denbora gutxi, esaten zuen oso lan gogorra zela. Eta ni esan nuen, hasieran denak dira lan gogorra, sartzen zarenean berri toki batera beti da gogorra, ez dakizu makina hauek ez dira irakasten institutoetan. Hauek dira, ikasten duzu hemen.